oso barri ona dala, eta nik benetan emozio handiegaz bizi dotela eta biziko dotela Euskadi nazio bezala partidu horietan edo eukingo dauen parte hartzea, ez? Nik uste dut oso garrantzitsua dela nazio aitortza horretan eta nazio aitortzaren eraikuntza horretan bere bizikoa da. Gogorarazi nahi dut, Euskal Selekzioa datorren astean Gernikan egotearen lana Eusko Alderdi Jeltzaletik etorri zala. Kirol legea aldatzearen, Madrilen kirol legea aldatzearen proposamena eta Euskal Selekzioak hor leku bat izatearen lan hori Eusko Alderdi Jeltzaleak egin zauen, eta gogorarazi nahi dut Euskal Herria Bildu abstenitu egin zala lege horren aldaketa horretan. Beraz, guretzako oso barri ona da kasu honetan Euskal Selekzioa datorren astean Gernikan ikustea.